Zuk egiten duzu moduan, 15ean behin, gai bat hartu, Debagoienako erradiografia egingo diguzu, datuetan eta zenbakietan oinarritu da. Hori da, eta ondo baderitzazu, ingo dugun lehenengo gauzia, ibilgailu kopuruan eta horrein nolakotasunean inguruan berba eiki esango da. Zenbat ibilgailu dauz Debagoienean, Espainiako trafiko zuzendaritza nagusixan arabera, 43.583 dira orotara Debagoienean dauzen ibilgailuak. Horreik baina, motaka sailkatzen baldin baditugu, ikusiko dugu pentsatzekoa dan moduan, edo logikoa dan moduan, gehienak, bi eren pasatxo, turismoak diala 31.583 danera. Bigarren ohikoenak, errankinan hor oso estu gainera, edo oso gertu, furgonetak eta motorrak izango genituzke izan ben, furgonetak 3.283 eta motorrak 10 gutxiu, 3.200 eta 3.013. 3.500 kilo baino gutxiu dakoin kamioiak izango liazke rankil horretan laugarrenak, ikusten duzuen moduan 1.933 ibilgailu era horretako 1.933 ibilgailu dauzelako Debagoienean, eta gainerako ibilgailuak bestelakoak 3.121 izango lirateke. Zeintzuk dian gainerako horreik edo zeratako ibilgailuak sartzen dian hor, hor sartuko liazke, autobusak, 3.500 kilo baino gehiago dakoin kamioiak, ziklomotorrak, erremolkiak, semi-erremolkiak, traktor industrialak eta bestelakoak. Kopuru totalak dia horreik, baina horreik biztanle kopuruarekin alderatuz gero, hortxe ikusten duzue datua Debagoienean 100 biztanleko isa 78 ibilgailu izango genituzke. Hori eskualdeko datua, baina datu hori bera, herrika aztertzen joaten baldin bagara, topauko dugu herrixen artean, aldia nabarmena dala, herri batzuetatik beste batzuetara. Ibilgailu gehien, proportzionalki behintzat, Leintz Gatzagan topauko dugu. Leintz Gatzagan, 100 biztanleko 100 ibilgailu dauz, edo bestera batera esan da, biztanle bakoitzeko ibilgailu bat topauko dugu bertan. Elgetan be oso antzera dabitze, 100 biztanleko 93 ibilgailu dauzelako bertan, eta Aramaixon 100 biztanleko 86 ikusten duzuen moduan, 86 ikusten duzuen moduan. Balantzan beste aldian, Aretxabaleta, Arrasate eta Bergara bertan dau, proportzionalki behintzat, ibilgailu kopuru txikinena, baina ikusten duzu, danetan be, 65 bueltan dauela, zifra hori, hau da, 100 biztanleko 65 ibilgailuren bueltan dauela kopuru hori. Eta oin, kopuru hori bera, ibilgailu orokorrak biharrian turismoak aztertzen jarriz gero, ikusiko dugu, Debagoienean 100 biztanleko 49,21 auto edo turismo dauela. Hau da, 2 biztanleko turismo bat dugula gure bailaran. Eta datu hori bera, herrika aztertuta, aurretik ikusi dugun rankinan oso antzako egoeria topauko dugu. Kasu honetan, Elgetan dau, turismo gehien, 100 biztanleko isa 64, Leintz Gatzagan 100 biztanleko 61 turismo dauz, eta Aramaixon 100 biztanleko 58. Eta kasu honetan, Txanponan beste aldian, Aretxabaleta 100 biztanleko 57 ibilgailu esbarkatu 57 turismorekin, eta ondoren oso datu antzerak barekin, Arrasate eta Oñati. Eta, hor, suposazio batzuk edo egin daitezke, ezta? Zein izan daiteke, akaso herri txikinenetan turismo gehien edo ibilgailu gehien egotean arrazoia, akaso garraio publiko aldetipe eskaintza txikinena bertan dauela, eta hor ondorixoz, ibilgailu propio izatea, ohikoa izan daitekela. Ikusi dugu, oin arte behintzat, zela dauzen banatuta bai ibilgailuak bere orokortasunean eta baita turismoak guazen oin fokua beste ibilgailu moto baten gainean jartera. Furgoneten gainean jartera zuzen be. Esan dugu lehen, Debagoienean 3.283 diala orotara dauzen furgonetak. Eta ikusiko duzu, edo hemen ikusten duzuen moduan, herrikako sailkapen honetan ikusten duzuen moduan, pentsatzekoa danan kontrara, furgoneta gehien ez dauz, ez Arrasaten, ez Bergaran, ez Debagoieneko, biztanle gehien dauzen herrixetan, baizik eta Oñatin izan be, Oñatin 1.117 furgoneta dauz danera. Ideia bat ikiarren, Arrasaten 831 dia, eta Bergaran 650. Baina biztanle kopuruan eta furgoneta kopuruan arteko nabardura edo ezberdintasun hori beste herri batzun artean be topauko dugu. Esaterako, Eskoriatzak Aretxabaleta baino
biztanle gutxi udako, baina furgoneta gehiago. Eta gauza bera gertatzen da, Aramaixokin eta Antzulakin be. Antzulan 113 furgoneta dauz, Aramaixon biztanle gutxi ukin, 140. Horreik, oin arte, beste alde batzutan inun moduan, datu totalak. Proportzionalki baina, Debagoienean 100 biztanleko zenbat furgoneta dauz, hortxe ikusten duzu datua, 5,42. Eta hemen, herrikabe datu edo alde nabarmenak topauko ditugu. Esan dugu, oinati dala, kopuru aldetik furgoneta gehixen dauzen herrisa, baina proportzionalki lehentz gatzagan dauz, furgoneta gehiago izan be, lehentz gatzagan 100 biztanleko 17,7 furgoneta dauz. Aramaixon, isa 10. Eta oinatik, ikusten duzunen moduan, isa 9 furgoneta 100 biztanleko. Eta beste aldian, Arrasate, Aretxabaleta eta Bergara topauko ditugu, irurape, 100 biztanleko 4 furgonetaren bueltan. Eta datuen inguruko lehen tarte hau izteko, bueltago gaitezen berriz be turismoetara izan be, esan behar da, onjoekan be, Debagoienean dauzen turismo gehixenek funtzionatzeko erregai fosilak erabiltzen dituztela. 18.389 dieselak dia eta 13.200 gasolina elektrikoak, autoelektrikoak, 88 dia momentu honetan Debagoienean eta bestelakoak 94. Esan, beti be, datu honeik danak Espainiako trafiko zuzendaritza nagusiak emondakoak diala. Bigarren zati baterako datu batzuk ere ekarri dituzu, kasu honetan baina diru kontuei lotutakoak. Hori da, lehen autoen nolakotasuna aztertu dugu, oin kontan baina ikuspuntu ekonomikoari helduko xau izan be ibilgailu bate eukitziak beti dakartza gastu batzuk, eta horrein artean dau, udalei urtero ordaindu behar izaten xaten, trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga. Zeren arabera ordaintzen den zerga hori, ibilgailu bakoitzaren saldi fiskalen edo potentzia fiskalaren arabera. Eta nola kalkulatzen den hori, ibilgailuen ezaugarri batzuk aintzat hartuta, formula matematika bat aplikatzen da, eta horrek emoten dauen emaitza da ibilgailu baten saldi fiskal kopurua. Eta saldi fiskalen arabera, zergan kopuru bat edo bestia ordaindu beharko dugu. Hori udal bakoitzak erabakitzen dau, Gipuzkoaren kasuan, beti be Gipuzkoako Foru Aldundiak sartzen dauen oinarrizko irizpide batzuk jarraituta. Espainiar estatuan Donostia da zerga gehixen ordaintzen dan hiriburua, baina badia, hiriburuan baino Donostia baino zerga gehixa ordaintzen dian Gipuzkoako herrixak. Eta danetan garestixena Bergara dala esan bihar dugu izan be, Bergaran ikusten duzuen moduan, 9 saldi fiskal baino gutxiuko ibilgailu batengatik 51,8 euro ordaindu bidia. Donostin ikusten duzue 52,89. Eta hori, tramu danetan errepakatzen da nolabait esateko. Bergara garestixena eta bigarren postuan Aretxabaleta. Horbe ikusten duzue, Bergaran nahiko antzera dabitzela prezioak. Eta Gipuzkoako 5 herri garestixenen artian, Debagoieneko 3. bat be topauko dugu. Hortxe ikusten zabitzain moduan, oinati izango litzake herri hori. Zeintzuk dian zerga honi dago kixonez behintzat Debagoieneko herri merkienak? Oingo pantaila honetan ikusten duzue, Lehintz Gatzaga, Eskoriatza eta Elgeta diala. Dana dala, azken bi horreikan, Eskoriatzan eta Elgetan, prezioei begiratuz gero, ikusiko duzue Donostian pare dauzela, nolabait esateko trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga horreik. Guazen oin, azken tramora begiratzera ez da, 20 saldi fiskal baino gehiago dituzten ibilgailuei esartzen xakoin zerga horri erreparatzera. Hori dalako nolabait be, tramo garestixena. Eta kasu honetan, ikusten duzuen moduan, Bergara, Aretxabaleta eta Eskoriatza oso antzera ongo liazke 404 euroren bueltan. Ideia batik jarren, tramu horretako ibilgailu batengatik Donostian 377 euro ordaindu bidia. Aipatutako 3 herri horrian baino, 27 euro gutxiu. Eta konturatuko zinain, azken datu honeikan Aramaixo ez dugula aipatu izan be, Aramaixo Arabako Foru Aldundiaren irizpidien menpe dau, ez Gipuzkoako irizpide berdinak, eta gainera esan behar da, tramu banaketa, saldi fiskalen tramu banaketa be, ez dela Gipuzkoan berdina. Dana dala, esan behar da, Aramaixon desente gutxi ordaintzen dala ibilgailu batengatik, Debagoieneko beste herrixekin alderatuta. Gutxiene, Araban ikusi dugun, Bergaran ikusi dugun moduan, 51 eurotik 404 eurora bitartekoa da, zerga hori, Aramaixon kasuan, 23 eta 213 euro artian egongo litzateke zerga hori.
Errato, Txomin, errepaso bikaina egin diguzu, zergak gora eta zergak behera, eta ziur ikusentzuleak ere kontuan izango dituztela, agian autoak erosterako gunean ere. Txomin, egin dugu, errepaso bikaina lehen ere esan dugu, zabala ere bai, eta hemendik bi astetara beste gai bat egin, beste hainbat daturekin itzuliko zara. Hori da, onjokan gaixa aurreratu guztiz ezin ja, baina udagiroko kontu bat izango da. Errato, Txomin, urren zain egon gora, urren gora artea. Urren gora arte.